Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur lozakuak hartu, motxilak prestatu eta gazte topagunera etorri gara. Tira, aurtengo edizioa oraindik ez da hasi, baina ekimen honen sorrera ekarri nahi dugu gurera. Etxeharri Aranatz, Zaldibia, Oiartzun, Kanbo, Elorrio, Itsasondo, Lezo, Durango, Soraluze, Urduña, Altsasu, Laudio, etxe asko izan ditu gazte topaguneak 1994ko martxoaren 31an lehen aldiz egin zenetik. Gazte topaguneak gazte danbada edo mendi martxak, formatu bat edo beste izan, bakoitzak badu bere berezitasuna. Auzolana oinarri, gazteriaren indar erakustaldi handi bihurtu dira hitzordu hauek. 1994ko martxoaren 31 da eta Etxarri Aranatzen milaka gazte bildu dira Jarrairen deiari erantzunez. Antolatzaileen arabera, bataz beste 6.000 gazte inguru izan ziren herrian topaguneak iraun zituen 3 egunetan. Eta ostiral eta larunbateko kontzertuetan 9.000 eta 12.000 lagun bildu ziren hurrenez hurren. Bertaratu zen jendetzak aurreikuspenik baikorrenak gainditu zituen eta dena ezin hobea atera zen, eguraldia izan ezik. Euria, elurra, lokatza eta hotza izan ziren, baina hala ere Etxarrin egun horietan izan zen giroa errepikatzea oso zaila izango dela adierazi zuten egineko kazetariek. Erronka handia izan zen hura antolatzea eta arazoak etengabeak izan ziren. Askok zoratuta zaudete, hori ezin da egin esaten omen zieten. Etxarri Aranazkoa etorkizunean erreferente izango zela adierazi zuten Egin egunkarian. Nostalgia inguruan bereganatzen denean, hautatutako bidea laino artean galtzen da. Itsututa munduaren begiradaren aurrean, mugatuta, bukatuta, askatasuna, baina lainoa desagertu da. Eguraldi makurraz gain, topagunearen azken egunean beste traba bati aurre egin behar izan zieten gazteek. Renferen Madrilgo zuzendaritzak uko egin zion gazteak Etxarritik Iruñera joateko bi tren jartzeari hitzartuta zuten arren eta irudimena astindu behar izan zuten Nafarroako hiriburura aberri egunera iritsi ahal izateko. Topaguneari bukaera emateko Iruñean Jarraik antolatu zuen azken ekimena ere moldatu egin behar izan zuten. Iruñeko kartzelaren aurrean intsumisioaren aldeko ekitaldia egiteko asmoa zuten, baina espetxe ingurua poliziaz josita agertu zen eta horren ordez Antoniutitik Golemetara martxa bat egin zuten. Polizia indar desberdinen jazarpena eta kontrolak ohikoak izan dira hurrengo urteetako edizio guztietan ere. Ezazu errua, sentitzen duzuna, baina zurea da, egindako mina. Gustuko ez dudan arren, ez gara hain. Hasierako urteetan topaguneak mendi martxekin tartekatu ziren. Lehenengoa 95ean egin zuten Beratik Donibane Garazira, bi estatuek ezarritako mugak etengabe zeharkatuz, Ana Lizarraldek halaxe kontatu zuen. Martxa horretan nazio bat ginela irudikatu nahi genuen eta iparraldeko zein hegoaldeko gazteak elkarlanean aritu behar ginela nazio horren eraikuntzan. Beraz, inposatutako eta barneratutako mugak gainditzeko ekimen praktiko bat izan zen. 1997an Amezketatik Lekunberrirako bidea egin behar zuten, baina hasi eta bi egunera Josu Zabala Basajaun tiroz hilda agertu zen. Berria zabaldu orduko mendi martxa bertan behera utzi zuten eta Iruñeko manifestaziora joateko deia egin zuten. Ilauak edo heroiak esango du. Historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxeetan nahiz segadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitsiak eroriak. Aurtengoa Abadiñon izango da, egun gutxi barru apirilaren 2 eta 5 bitartean izango den egitarauak izen potoloak dakartza. La Txama Eskabidean, Tapia eta Leturia, Arenes 6, Sua, Perlata eta Fitoskins. Ostegunetik larunbatera bitartean eguneko ordutegian askotariko hitzaldiak eta aisialdi jarduerak egingo dira gune desberdinetan. Iluntzetik goizaldera berriz kontzertu eta DJ saio ugari izango dira gune handien eta ezkerparetan. Topagunearen hasiera ostegun eguerdian izango da Txanporta plazan egingo duten harrera ekitaldiarekin. Ostiralean aldiz, hitzaldi zentrala antolatu dute Naiz gunean. Bertan, Ernaiko kideek egungo egoeraren inguruko irakurketa partekatu ohi dute eta beren proposamen politikoaren gaineko gogoetak aurkezten dituzte. Ondoren, gazte bazkari jendetsua egingo dute. Pozik egoteko moduko efemeridea da gazte topagunearena, baina gertakari triste bat ere gogoratu behar dugu. Uharte Arakilgo tren istripua, Euskal Herriko historiako larriena. 1997ko martxoaren 31ko arratsaldean gertatu zen, 8:40 gutxietan. Bartzelona Irun linea egiten zuen Miguel de Unamuno Intercity trena Uharte Arakilen erreiletatik atera zenean. Konboia 5 bagoiz eta makina batez osatuta zegoen. Tren makina eta lehenengo bi bagoiak bidetik irten ziren eta azken bagoiak saiheska erori ziren trenbidearen albo batera. 18 pertsona hil ziren eta ia 100 zauritu. Uharte Arakilgo bizilagunen laguntza funtsezkoa izan zen istripuaren ondoren. Izan ere, hasiera-hasieratik laguntzeko zaurituen eskura jarri zituzten haien ibilgailuak, etxeak, mantak, ura eta sendagaiak. Ba, entzuleok, bi gertakari hauekin hasiera emango digu gaurko saioari kontu ugari dauzkagu zuekin elkarbanatzeko. Aitatxo dokumentalaz ariko gara, aiten dolu eskubideaz diharduen ekoizpena da eta Anakotz Lasarte Zangiturekin gaiaren inguruan hitz egingo dugu. Nik KitKaten lapurretaren jarraipena egin dut eta informazio berria daukat zuentzat. Maite Tolosa abokatua ere badator, guraso bakarreko familietaz arituko gara berarekin. Zehar errefuxiatuekin elkarteak antolatutako deserrotuak jardunaldietaz ere hitz egingo dizuegu. Eta martxoak 31 dituenez gaur eta asteartea denez, gaurko saioa abiatzeko moduan gara entzuleok, ongi etorri, bigarren kafean zarete, Naiz Irratian. Entzuleok, zuekin Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere Escape Arraindek. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egun on. Egun on. Eskapadak asko egingo zien, ez nik ez? Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1156garrena du. Martxoak 31 ditu azkena gaur hirugarren hilabetearentzat, eta hiru hilabetearen amaiera. Goizak 10:15 goiz abiatu gara gaurkoan, eta tira, ba, gu hemen hiru hurrengo bi orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Amara, amara ari du kanpoan. Goxo, goxo, ipar haize bolarak laztan bat. Zugan sortutako baso altzetan sarritxan galdu eitxenaz. Gau ilunetan argi bilan nabil. Galdera asko baina nik zer dakit. Izarrak izkutuan daude eta horregatik ez dut aurkitzen erantzunik. Dardarak sendagai bat bertan izan beharko luke. Elurtetan nekeak. Ba, entzuleok, hementxe ari gara entzuten Mara Mara Basabe, Peio Basaberen proiektu berria eta La Txamaren arteko elkarlana. Ba, nork esango zigun, korrido tumbao euskeraz entzungo genuela, ba, La Txama iritsi zen horrelakoak egitera, eta Basabe bere gitarra eta nolabait eklektizismo musikalarekin ere, batu da martxa hontara eta ze kantu puxka egin dutena. Basabetarrak ere hemen izango ditugu laster. Uste dut, berandu baino lehen. Ditut leiho hortan. Zure begien distiraren antzekoak dira. Nire amets haien parte izatea da, zu hau txukatzen dute eta Neguari alde egiteko agindu, ahalegindu, herri puta honetan. Entzuleok, 10:19 eta guk maite duten tartearekin egingo dugu gaurkoa ere, osatuko dugu gaurkoa. Eta Julen Goikoetxea Orbegozori, ba, eskatu behar diot bere maite duta. Ba, begira, zuek atzo aritu zineten korrikaren inguruan, korrikaren amaiera, korrikak eragiten duen zirrara hori, eta horren beste adibide bat edo jarri nahiko nuke, larunbatean pasa zen gure herritik korrika, eguerdi parte horretan, eta ba, udalak erosten du kilometro bat urtero, eta aurten ba, udalari zegokion kilometro hori eraman du, aurki hilabete gutxi batzuk barru, eta udalean kasik 40 urte lanean eman dituen diruzainak. Eta oso urduri zegoen aurreko egun, ba, berarentzat esperientzia berri bat zela, eta horrela jende aurrean agertu beharra, eta urduri pasa zituen egunak, baina atzo berarekin egoteko aukera izan nuen, eta oraindik ere ba, kabitu ezin da zegoen ez, sekulako unea izan zela, berarekin ba, 40 urte hauetan, udalean lankide izan dituen, eta jada erretiro hartuta dauden hainbat pertsona ere etorri zirela, justu tokatu zitzaion gainaz, alegia ez da horla sekulako herria, baina herriaren erdi erditik pasatzea egokitu zitzaion lekukoa eskuan zuela, eta gero esaten zuen ez, jo, ez dakit zer eragiten duen korrikak, baina behin eguerdi partean korrika pasa eta gero jendea kalean geratu eta besarkadak ematen zizkiola, eta horrekin erabat hunkituta, erabat harrituta zegoen, eta ba, maite dut hori ez, korrikak eragiten duen zirrara hori, eta ba, pertsona honek ere aurreko egunetan zuen urduritasun guztiaren ostean, ba, nola gozatu zuen, nola disfrutatu zuen, eta berak esaten zuen bezala, ba, bizitza guztirako geratuko zaion zerbait izango dela, eta oso hunkituta bezain eskertuta zegoen aukera izan duelako. Xorieri mintzo zen errekari, oihaneko zuhaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen haizeri, xoro batentzat zaukaten. Goiuri Ezeiza, zein da zure maite duta? Bueno, ba, begira, Julenek korrika aipatu duela baliatuta, egia da, ba, korrika igandean amaitu, gu atzo itzuli ginen bigarren kafera eta aritu ginen korrika gora, korrika bera, baina aprobetxatu nahi nuen maite duten espazio hau zoriontzeko Iñaki Viñaspre, berak irabazi duelako 2026ko Arabako bertsolari txapelketa, eta kontua da, uste dudala korrikarekin eta korrikaren amaierarekin eta korrikaren gorazarrearekin, ba, pixka bat itzalean geratu dela Arabako bertsolari txapelketako finala, ez? Espazio gehiago eman zaiola, ba, aurreko hilabeteetan, ba, beste herrialdetako finalei eta Arabako txapelketari ez hainbeste. Bueno, ba, batetik esaten nuen bezala korrikarengatik, bestetik agian, ba, hain mainstreamak ez diren bertsolariek parte hartzen dutelako Araban, ez? Hori ere izan daiteke arrazoietako bat, baina nola ez dugun aipatu, bai, aprobetxatu nahi nuen Maite duta, bai, aipatzeko, zoriontzeko Iñaki Viñaspre, eta aipatzeko asko gustatu zitzaidala txapela jarri ziola martxoak 3 elkarteko kideen talde batek, eta polita iruditzen zaidala, ze txapela nork jazten dizun hori ere bada aitortza bat beti ez da, txapelketa guztietan, eta bueno, martxoak 3 elkarteko kidei egokitu zaie oraingo honetan, ba, polita iruditzen zait, eta ba, hoxe, zorionak Iñakiri, baina baita ba, finalean parte hartu zuten beste bertsolari guztiei ere. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zeukaten. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zeukaten. Ba, entzuleo, goizeko 10:23, hemen gure txatera begira ere jarri beharra daukagu, egun on, zer moduz, Julen? Nire maite duta da eskerrak guztiei, eta bertso eskolakoei bertso puntuak egin zizkidatela. Guau, bere urte betetzeak izan ziren atzo, eta Gorka hunkituta dabil, KitKat bat nahi dut, ba, KitKata dabil pixkat petrolioa bezala. Munduko gertakarien ondorioz, inflazioan. Ohean dago Gorka, hai, zerria. Dantza 25, Julen oso ondo egin duzu. Julen, zerbait utzi dizute? Bai, ze Julen utzi ez, atzo etorri zen arratsaldean, eta Gorka zure patata tortilla eta zure urdaiazpikoa, eta hementxe oraindik geratzen ziren, eta dastatu zituen. Haze titular ona, ez nuen espero, eskerrik asko, pentsatzen dut, hau, Instagramera igo dugun Gorkaren korteagatik dela. Hau bai dela oparia, zorionak Iñaki Viñaspreri, bai, arrazoi duzu. Bai, Goiurirekin, ados dago Gorka, nola ez ba, nola ez ba. Leku bat non edonork izan daiteken orde, ez da oso urrun gelditzen. Ba, nere maite duta honako kontakizun honi, nolabait, atzo lagun batek ekarri zidan gogora, aktore ezagun batek, espainiar aktore ezagun batek behin kontatu zidan istorio hau, kointziditu genuen Bilbon, bizikidetza eta zine jardunaldi batzutan, nik kazetari eta bera film labur bat aurkezten ari zen, eta hasi ginen hizketan eta kontatu zidan Galeano ezagutu zuela, eta beste hainbat kontu, eta oso tipo interesgarria zen. Baina kontatu nionean ni tolosarra nintzela, hark kontatu zidan, ez ditut pista gehiegi emango, egia esan, ez daukat arazorik inork ikerketa lanak egin eta kotilatzen hasi nahiko balu, baina nik, behintzat ez dut lan hori egiteko gogorik izan. Baina Lasa eta Zabala pelikularen rodajean zegoela, aktore honek jaso zuen bere jarraitzaile baten mezu bat Instagrametik. Esan zion, deituko diogu Carmen, emakume honi. Carmen da jarraitzailea. Bai, esan zion Carlos Olaya zen, aktorea. Carlos Olaya, gainera gure herriarekin oso lotutako aktore espainiarra, haren amak, oker ez banaiz Egin egunkarian maiz idatzi izan zuen, eta bueno, ba, oso ezkerrean kokatutako familia. Eta kontatu zidan, ba, jo, emakume honek idatzi ziola esanez, aizu Carlos, favore bat eskatu behar dizut. Nik banuen amorante bat, Tolosan. Kontua da, bueno, elkar ezagutu genuen, ez dut oroitzen zehazki nola, emakume hau urrun bizi zen, Carmen Tolosatik 5-6 ordu kotxez zegoen leku batean bizi zen, eta eskatu zion, ba, bida, gertatu zen horrela. Nik, Mikel deituko diogu, gizon tolosar honi, mutil tolosar honi, Mikel ezagutu nuen, elkar maitemindu ginen, baina nik artean senarra nuen eta Mikelek emaztea, eta ezkutuan eraman genuen gure amodioa, eta tarteka lan bidaiaren bat, aitzaki edo, ba, lortzen genuen elkar ikustea, erdibideko tokiren batean, han eta hemen, eta asko hitz egiten genuen, eta ba, biok maiz planteatu genuen, baina ez genuen ausardiarik topatu gure bizitzak eten eta elkarrekin amodio historia bat, garatzeko. Eta behin Carmenek erabaki zuen, baietz, Mikelekin egon nahi zuela. Eta Mikeli kontatu zion, eta Mikelek esan zion, Carmen, asko sentitzen dut, ez nizun kezkatu nahi, baina minbizia terminal bat daukat eta uste dut gure bizitza proiektu hau garatzea ez dela posible izango. Mikel hil egin zen, minbizia hori terminala zen, eta Carmen ez zen bere hiletan egon, ez zuen topatu lekurik, espaziorik, zilegitasunik. Inork ezagutzen ez zuen inguru batean, haren amorantearen hiletan egoteko. Así que Carlos Olaiari eskatu zion, ea mesedez joango zen, Tolosako hilerrira, ze paradoxa lasa eta zabala pelikula grabatzen ari zarenean Tolosako hilerrira joan behar izatea, han sekuentziarik eszenarik ez zuen Carlosek, beste nonbait ari zen grabatzen. Eta bertara joatea eta irakur ziezaion Mikelen hilobiari, Miguel Hernández elegía a Ramón Sijé. Ez dakit ezagutzen duzuen. Temprano levantó la muerte el vuelo, compañero del alma, compañero. Nik orain buruz ez dakit, baino quisiera escarbar con mis manos agrietadas la tierra que te habita, eta oso poesia gogorra eta ederra da Miguel Hernándezek idatzitakoa. Eta Carlos Olaiak tren hartu zuen Donostian, iritsi zen Tolosako tren geltokira. Taxi bat hartu zuen, esan zion mesedez Loradenda batera eramaiazu. Kontatu zion taxistari istorioa, kontatu zion Loradendakoari istorioa, ez batak eta ez besteak ez zioten kobratu nahi izan, taxistak esan zion egon lasai egin beharrekoa, nik hemen itxoingo zaitut kanpoan eta eramango zaitut trenera bueltan. Joan zen, irakurri zion Mikeli, elegía a Ramón Sijé, grabatu zuen bideoan nola egiten zuen, bidali zion Carmeni, eta Carmenek, bere zor hori edo kendu zuen haren amorante zenarekin. Entzuleok, maitatu fuerte, baina batez ere maitatu aske, eta maitatu beldurrik gabe, bizitza ez delako betiko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Berandutu zaigu gureak egin du zordudan. Busa galdu dugu, dirurik ez dugu ez da gezurra. Ta zerua dago iluna baino ondo ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ez aldia. Etorri nirekin ez zaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemengoa ez da hemen gurekin eutsi gaituen lurra. Ta ohartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra. Ze ederra den bizirik egotea den ederragoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potto. Entzuleok, iazko abenduan Eusko Jaurlaritzak dekretu aitzindari bat onartu zuen, zeinetan prozedura bat arautzen den guraso bakarreko familia eta guraso bakarreko egoeran dauden familiak direla aitortzeko eta egiaztatzeko. Guztionen inguruan hitz egiteko gurekin dugu gaur Maite Tolosamen bigarren kafean. Maite, egun on berriro. Egun on, bai. Ondo al zara? Ondo, ondo. Bai. Bueno, dekretu hau iazko abenduan agertu zen eta gaur gai honen inguruan aritu nahi dugu, nolabait argitu, ze dekretuaren izenburuetan pixkat galdu egiten gara gu ere. Bai, bai. Normala bezala. Ez, azkenen, bueno, dekretu honek izan da nolabait, ba, azken urtetan, ba, bueno, beti esaten dugun bezala, ez, gizartea beti aurreragotik dijoa eta pixkat zuzenbidea kosta egiten zaio hortara egokitzea, eta orduan, ba, bueno, behar batzuei erantzuna emateko etorri da, eta dekretu honen helburu nagusia da guraso bakarreko familiak edo guraso bakarreko egoeran dauden familiai nortasun propioa ematea, familia hauek jakitea ze baldintza bete behar dian kondizio hori aitortzeko, eta batez ere, bueno, hori aitortzeko baita ere ze pauso jarraitu behar dian, ze prozesu dagon, eta horren bukaeran ze lortuko duten. Dala ziurtari digital bat, familia nortasun hoi aitortuko dietena eta horrekin funtzionatu ahal izango dutena. Dekretu hau 2026ko urtarrian 1etik dago indarrean, eta errealitate garbi bati egiten dio, bueno, erantzun bat edo ematen diola esango genuke, zeren Euskal Autonomia Erkidegoan familia bakarreko gurasoen ehuneko laurogei emakumeak dira, eta emakumeak dira, ba, bueno, kontziliaziorako zailtasun handienetako bat duten kolektiboa. Eta orduan, ba, bueno, behar guzti hauei, ba, erantzuna ematera edo saiatzera behintzat dator dekretu hau. Dekretuak zehazki zein guraso bakarreko familia mota edo aitortzen ditu? Ba, bi multzo edo daude, alde batetik daude guraso bakarreko familiatzat hartzen dienak, eta honen barruan, bueno, orokorrean behintzat, ze gero, bueno, dekretuan gehiago garatzen da, baina bueno, orokorrean guraso bakarreko familiatzat hartzen dira seme-alabak bakarrik eduki dituzten gurasoak eta erregistro zibilan hala inskribatuta daudenak. Baita ere izango lirake bi gurasok komunean seme-alabak eduki, baina bi gurasoetako bat hilda baldin badago. Eta beste supostu bat adibidez izango litzateke guraso batek bere seme-alaben gaineko guraso ahala esklusiboki berak baldin badu, erderaz esaten dan patria potestad hori, guraso batek bakarrik baldin badu, ba baita ere aitortza hori egingo litzaioke. Hor gutxi gora behera lehenengo multzo horretan horiek sartzen dira, eta gero bigarrenean dago guraso bakarreko edo guraso bakartasun egoeran dauden familiak. Hau da, hemen barruan zein egongo lirateke? Ba, adibidez, bi guraso eduki, erregistro zibilan bi guraso azaldu, baino batek baldin badu kustodia bere gain. Esklusiboa edo. Esklusiboa, hori da. Gero, seme-alabak bere ardurapean dituen amak genero indarkeria jasan badu ume horren beste gurasoarengandik azken 5 urteetan, eta bueno, hor kontutan eduki behar dira baita ere, ba, bueno, egoera ekonomikoa, minimo, bueno, maksimo batzuk daudelako. Gero, gurasoetako bat giza salerosketan, bueno, gizakien salerosketan biktima izan baldin bada baita ere multzo horretan sartuko litzateke. Gero, elkarrekin bizi diren gurasoak, baina gurasoetako batek baldin badauka mendekotasun handiren bat, eta beste bat izango litzateke seme-alabak bere ardurapean dituen gurasoak beste gurasoarengandik abandonoa sufritu izan baldin badu. Beraz, bi multzo handi daude. Nolabait esango genuke lehenengo multzoan ia guraso bakarra dagoela. Hori da, bai, figura hori da. Bai. Bigarrengoan bi gurasoak akaso bizirik daude, baina ardura bakarraren gain dago. Ba, arrazoi ezberdinengatik. Aipatzen zenuen leheno, lehenengo multzo horretan, ez, guraso ahala edo titulartasuna, ba, esklusiboki esleini bazaio bati, hori juridikoki nolabait aurretik gertatutako zerbait ja bada. Nolabait Hori da, bai. gertatu da lehenago, bigarren egoera bat litzateke hau, ezta? Hori da, bai. Normalean ez da, bai gehiago hitz egiten da, ez, kustodia batei edo besteari eman, baina guraso ahala izango litzake, askotan igual ez dakigula oso ondo zer dan, guraso ahala da seme-alaben gain erabakitzeko eskubidea edukitzea, nolabait esateko. Eta zuk ondo esan bezala, hori da aurretik beste prozedimendu bat egon dalako, zerbait, ba, bueno, larria edo, bueno, egoera nahiko delikaturen baten ondorioa izaten da normalean guraso ahala bakarrik bati esleitzea. Ze normalean kustodia nahiz eta batek eduki guraso ahala konpartitua da. Orduan hor egongo litzateke nolabait aldea. For some are not pulled. Beraz, dekretua nolabait esateko azken abendukoa da, baina ez dakit nola eta noiztik eskatu daiteke ziurtagiri hau? Bai, dekretua da 2025eko abenduan 2an onartutakoa, Baina 2026ko urtarrian batetik dago indarrean, eta data hortatik aurrera ja eskatu daiteke ziurtari digital hau, familia bakarreko guraso aitortza hori egiten duna, eta bi modu daude, bat da online eskatzea euskadi.eus webgunean, eta bestea presentzialki zuzenean izeneko arreta bulegotan. Eta horrez gain, jendeak zalantzan bat edukiko balu kanal edo, korreo berezi bat ere sortu dute egon daitezken zalantzak argitzeko, eta da gurasobakarra@euskadi.eus. Nolabait bisualizatu dezakegu, ez, honen garrantzia edo honek duen eragina, baina ze onura lortu ahalko lituzke guraso bakarreko familia batek? Zertan, non dago muina nolabait esateko? Bai, dekretu honek egia da, egiten duna da nolabait ze baldintza bete behar dian da ze pauso jarraitu behar dian kondizio hori lortzeko, ez? Baina onurak edo diru laguntzak esaterako ez dia bertan jasotzen zeintzuk izango dian. Egia da onura beti ez dala ekonomikoarekin lotuta dago noski, baino baita ere honek egiten duna da bateratu nolabait irizpideak zeintzuk dian aitortza hori egin ahal izateko, guraso bakarreko izaera hori eman ahal izateko, ez? Igual dekretu hau indarrean sartu baino lehen, organismo desberdinek ateratzen zituzten, laguntzak, o bestelako, bai, azken finean, laguntzak, baina igual, baldintzak batzutan da bestetan igual desberdinak zian, o ez zeuden oso argi ze eskakizun zeuden, batzutan dokumentazio gehiago eskatzen zan, bestetan gutxiago, igual batzutan batzuk sartzen zian, baina bestetan ez. Orduan, nolabait egin duna izan da bateratu zein izango dan, hori aitortzeko, baldintzak zeintzuk izango dian, bai aurreratu dutela, laguntzak, bueno, diru laguntzei dagokionez edo egingo dutena izan da alde batetik, familia ugariekin parekatu, familia numerosa edo deitzen dana, ze beraiek, adibidez, kolektibo horrek badauzka, edo, bueno, talde horrek badauzka, diru laguntza espezifiko batzuk, pixkat beraiekin bateratuko dute, eta baita ere kontziliaziorako laguntzak emango dituzte, lehen aipatutako arrazoi horrengatik ez, gehiengoa emakumeak dira, dala, talde bat, kontziliaziorako, arazo, gehien dauzkanetako bat, eta orduan, pixkat laguntzak hortik joango direla aurreratu dute, baina, espero, hortaz gain ere, gehiago ere emango dituztela. This is your warning. Good morning. Beraz, Maite, esan daiteke nolabait badagoela, neurri honen baitan halako esparru praktiko bat, akaso baieztatzen edo konfirmatzen joan behar duena, ez? Pixkat, berritasun horretan, zalantza batzuk egon daitezkeela, baina behintzat badaudela, aipatzen zenuen, ez? Familia ugariekin parekotasun hori, diru laguntza zuzenak nolabait seme-alabeko, ulertuta, familia guraso bakar batean, zaurgarritasun edo, ekonomikoki, ardura edo pisu zama handiagoa izango dela. Kontziliaziorako laguntza horiek ere nola gauzatzen diren garbi dago dagoeneko? Oraindik ez. Egia da, beti esaten dut ez, eta hitzekin oso polita gelditzen da, baina gero ikusi behar da hoi praktikara nola eramaten dan, eta zehazki nola egiten duten. Ez dakigu oraindik oso argi laguntza horiek nola emango dian, edo, haurreskolen bitartez, edo, zerbitzu hori, diru laguntzaz, gaituta, edo zaintzarako pertsonan bat, aitortuta, momentuz ez dago oso garbi. Ados, joango gara etorkizunean ere nolabait gauza hauek nola gauzatzen diren, nolabait esateko ikusten, baina tira ziurtagiri hau lortzeko, familia guraso bakar, ziurtagiri hau lortzeko, ze baldintza bete behar dira edo nola gauzatu behar da eskaera? Bai, lehen aipatutako, supostuetan egoteaz gain, eskaera hau egiterako garaian, eskatzaileak, gurasoak kasu hontan, adibidez, legezko bizilekua, eduki beharko du, bai eskatzen duen momentuan eta baita aitorpenak irauten duen momentuan ere. Eta baita ere eskaera egin baino gutxienez 12 hilabete lehenagotik esango dugu Euskal Autonomia Erkidegoan erroldatuta egon beharko du. Eta gero hori eskatzailean edo gurasoan aldetik, eta gero seme-alaben kasuan, 21 urte baino gutxiago eduki beharko dituzte eskatzen, bueno, momentu hortan, edo 26 urtera arte ikasketetan baldin badabiltz. Eta 33% edo gehiagoko desgaitasunen bat baldin badute, adina mugagabea da. Gero, gurasoekin bizitzea eta beraiekin erroldatuta egotea, mendekotasun ekonomikoa izatea gurasoekiko, eta baita ere guraso hori, momentu hortan, guraso bakarra den hori berriz ezkontzen, bueno, berriro edo, bueno, momenturen batean ezkontzen baldin bada, edo izatezko bikote gisa inskribatzen baldin bada, kondizio hori galdu egingo luke. Beraz, nolabait baldintzak, bueno, bizilekuari dagokionez nahiko argiak dira, errolda, bizileku finkoa, 12 hilabeteko antzinatasuna, nolabait esateko Euskal Autonomia Erkidegoan, baina seme-alabek bete beharrekoa da 21 urtetik behekoak izatea, 26 urte bitartekoak izatea ikasketa arautuak gauzatzen ari baldin badira, edota, ezintasun aitortua baldin badago, seme-alaba horretan, 33ko edo gehiagoko ezintasuna aitortuta baldin badago, hori mugagabea izango litzateke. Hori da. Eta, gurasoekin bizitzea eta erroldatuta egotea hori da beste baldintza, eta gurasoekiko mendekotasun ekonomikoa izatea, alegia, 19 urte, baina bere kabuz etxe batean bere bikotearekin eta bere soldatarekin bizi den gazte batek ez luke suposatuko gurasoen menpekotasun ekonomikoa duenik, eta beraz ez luke balioko. Ez luke balioko, ez. Zenbateko epea du administrazioak nolabait ebazpena emateko? Administrazioak 6 hilabeteko epea du aurkezten duzun momentutik, ebazpen zehatz bat emateko, baina hemen interesgarria dena da, ez baldin badu 6 hilabete horietan ebazpen zehatz bat ematen, administrazioaren isiltasun hori positibotzat hartuko dala. Hau da, onartutzat emango zaiela. Normalean, normalean edo, bueno, gehienetan administrazioaren ezetz hori negatiboa izaten da, orduan isiltasuna negatiboa izaten da, ez? Hori da. Eta kasu hontan positiboa da, orduan, 6 hilabetek pasata ez baldin badu ezer esaten, onartutzat hartuko da. Ezezkoa balitz, errekurtsorako espazio bat badago? Bai, notifikatzen dizutenetik ezezko hori, biharamunetik hasita hilabeteko epea dago, gora jotzeko errekurtsoa jarri daiteke. Ari gara nolabait Euskal Autonomia Erkidegoaz oraintxe, Euskal Herria zabalagoa da noski, eta estatu mailan bizi diren hainbat euskal herritarrek ere entzuten dute bigarren kafea. Hemendik kanpo badago halako biderik, lehenik eta behin Nafarroan, nolabait gertuen geratzen zaigun horretan, baina estatu mailan orokorrean esaten dudan bezala, egon daitezkeelako entzuleak beste espazio batzutan bizi direnak. Estatuan ez dago arau uniforme bat esango dugu, arautzen duna, guraso bakartasuneko familiak, arautzen dituna, eta klaro, honek askotan sortzen du, autonomia erkidego batetik bestera, eskakizunak desberdinak izan daitezkela, eta edo igual batzutan ez dagoela ez da araututa. Eta orduan, ez egote araututa leku guztietan berdin ez egote horrek sortzen ditu, desberdintasunak autonomia erkidego batean eta bestean, eta horrek, askotan, arazoak ere, sortzen ditu, ze batzuetan igual dokumentazio bat aurkeztu behar da, beste batzuetan ez, batzuetan, baldintza gehiago bete behar dira, eta orduan, egia esan, egoera nahiko konplikatua da. Ados. 3 hilabete igaro dira, Euskal Autonomia Erkidegoan hori martxan dago indarrean sartu zenetik. Badakigu zenbat familiak egin duten eskaera, neurriak arrakasta izan duen edo? Dekretua martxan jarri zenean, gutxi gora behera estimatzen zan, 21.000 familiak eskatu zezaketela, aitortza hau esango dugu, eta daukagun edo dagon publikatu dan datua da, lehen egunean, lehen 24 ordutan 225 eskaera aurkeztu ziala, orduan, ikusten da jendea bai zegoela zai, edo, Nolabait zai edo beharrean bai. ere bai, noski, eta espero geroztik jende gehiago ere, animatu izana. Jendea zai egote horrek suposatzen du nolabait, jakituria edo ezagutza bazegoela, ez? Nolabait, hau martxan jarriko zela eta jendea zai zegoela, baina nolabait ezagututa benetan, errealitate hau, ez? Bai, hori da, eta bai, uste dut komunikabideetan baita ere, egin zitzaion, oihartzuna eduki zun, eta orduan, kasu honetan behintzat, eragina Euki dula ba, ikusia. Zergatik esango zenuke, Maite, garrantzitsua dela araudi berri hau? Zergatik dan garrantzitsua? Ba, bueno, ba, azkenen lehen esan bezala, lehen ez zegoelako oso garbi zeintzuk sartzen zian talde honen, bueno, kolektibo honen barruan edo, eta azkenen honekin lortu dalako guztiek eta denok jakitea horren barruan egon edo ez, zeinei emango zaion aitortza hori, ze dokumentazio behar duten, ze lortuko duten, eta hemendik aurrera aitortza hori edukita nola funtzionatu ahalko duten, ez? Eta azkenen, ba, bueno, araututa ez baldin badago, pixkat interpretazioa librea izan daiteke batzuen eta besteen artean, ba, kasu hontan, guraso bakarreko familiekiko, eta orain behintzat denok dakigu ze bete behar dan, prozesua jarraituz gero ze lortzen dan, eta horrei gero ba ze erabilera eman dakioken. Hor, ez dakit, zuek EMA abokatuaken horrelako kontsultarik, horrelako, ez dakit, bai, beharrik izan ote duzuen dagoeneko? Ba, kontsulta batzuk jaso ditugu, eta bueno, ba, zalantzak argituta gero bideratu ditugu nola eskatu behar dituzten laguntza hauek, eta gero baita ere egin duguna da, ba, aurretik geneuzkan, bezeroak eta uste genunak, ba, supostu hauetan egon daitezkeenak, ba, bueno, informatu diegu eta animatu ditugu, alde batetik beti esaten dugun bezala informatzera, eta bestetik baldintza betetzen baldin badituzte, ba, eskatzera noski. Egia esan, nahiko, ez dakit, neurri praktikoa dirudi, bueno, ba, zuek bezalako profesional batzuk, horrelako eskakizun bat kudeatuta, baldintzak bete ezkero, horrek ekonomikoki ere inpaktu zuzena dauka, lehen aipatu dugu, ez? Seme alabako 200 euroko. Bai, bueno, momentu hontan seme alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza daude eta, aitortza hau egiten zaienak 100 euro gehiago, izango lituzkete. Orduan, bueno, aldea, esan nahi dut, laguntza, majoa da eta seguro, ba, asko eskertuko dutela familiek. Ba, entzuleok, abenduan esan da bezala Eusko Jaurlaritzak, dekretu aitzindaria onartu zuen, bertan guraso bakarreko familia eta guraso bakarreko egoeran daudenak, bueno, ba, familia direla aitortzeko eta egiaztatzeko prozedura bat, jarri zen martxan, eta orduz geroztik entzun duzuen bezala, ba, izan dira, eskakizun eta esleipen batzuk, eta bueno, ba, gaur Maite Tolosa, EMA abokatuakeko gure lagunekin, ba, aztertu dugu, neurri guztia, zalantzak eta bestelakoak, eta bueno, ba, entzuleari esango diogu arazorik, edo zalantzarik balute ere zuekin zuzenan harremanetan jartzeko aukera ere badutela. Noski. Ba, Maite Tolosa, mila esker gaur ere gurera hurbiltzeagatik, eta jaiegunik edo balin baduzue datozen aste pare hauetan, ba, gozatu. Berdin, berdin. Aizue, aizue, aizue. Zer? Oraindik ez dela agertu txokolatea. Opa! Eta agertuko al da ba. Ez dakit agertuko den, atzo beste entzule batek idatzi zidan, esateko aizu, entzun dut Mendaroko txokolateen inguruan eta esaten aritu zaretena, entzun dut KitKatekoa. Txine, Goiuri, uste dut sekzio honek behar lukela sintonia bat. Eta badakit zein jarriko duzu. Kit Kat han bigarren kafea. Ez duzu uste egokia dela? Hala, ez nuen hori espero. Nik uste dut saioa hementxe amaitu dezakegula, eh? Hau Isilik egon nahi, ez eman diozue tiponik gaur. Zea, torre, pixkat hola. Gau, txokolatik ez du hartu. Hori da arazoa. Bueno, kontua da, entzule batek idatzi zidala esateko, ziurrenik, kamioi hori itsasoan dagoela. Bere teoria hori dela, eta ez dela inoiz berreskuratuko KitKat hori. Nahiz eta KitKatek esaten duen, barrakodearen bitartez, merkatuan jartzen baldin badira, Trazabilidadea. Hori da. Ez direla inoiz agertuko baina niri hori horrek pena ematen dit, eta orduan pentsatu dut, ez. Nik oraindik esperantza badaukat, eta agertuko den, edo ez den agertuko. Eta orduan esan dut, bueno, ikerketa bat egingo dut. Ez dago erresa. Nik ez daukat harremanik ez Italiako eta ez da Poloniako poliziekin ere. Uf, ez da nahi ere. Ez da nahi ere. Orduan esan dut, bale. Zere hori alde batera utzi beharko dut. Nondik joko dut? Bueno, ikerketa guztietan, testuingurua oso garrantzitsua da, eta baita pixka bat kokapen historikoa. Zer esan nun? Aztertzera noa, ea egon ote diren azken urteetan horrelako lapurreta gehiago. Atzo aipatu genuen, txokolates de Mendarora sartu zirela duela 10 urte lapurtzera, baina pentsatu dut, bueno, egongo ote dira gehiago? Ba, bueno, entzun hau ze interesgarria da. Bad Hersfeld izeneko hirian, lapur batzuk kamioi bat lapurtu zuten, hau da, oraintxe gertatu den bezalakoa. Zer zegoen kamioi hortan? 5 tona Nutella. 5 tona Nutella. Esaten dute gutxi gora behera 16.000 euro, hango balioa kamioi hortan zegoena 16.000 euro. Gutxi iruditzen zait, 5 tona Nutella izateko. Nik gero Nutella erostera joaten naiz pote txikietan eta garesti garestia da. Baina bueno, tira. Kontua da, Nutella lapurtu zuten hiri horretan, egun batzuk lehenago beste kamioi bat lapurtu zutela. Ez ez asmatu kamioi horretan zer zegoen. Txokolatea. Saltxitxak. Oh! Ara. Eta orduan, ja, claro, polizia ja, zur eta lur. Esango didazu ze dieta mota den saltxitxak eta Nutella. Psikopata. Psikopata badago hemen atzean. Bueno, ba, hau gertatu zen, 2013an Alemanian. Ba, Alemanian, badago lapurren bat saltxitxak eta Nutella gustuko dituena. Bera izan da KitKata lapurtu duena? Bueno, agian bai, agian ez. Beste bat. Staffordshireen. Erresuma Batuan. 2018an. Lapur talde batek 200.000 Kinder Surprise arrautz lapurtu zituen. 200.000. Gutxi gora behera, milioi erdi euro baino gehiagoko balioa. 200.000 arrautz. Esaten dute, hauek holako txokolateak, saltzeko oso errexak, direla, ez? Edo zein, kioskotxo, postutan, kalean jartzen zara, eta arrautz hauek, disimuluan erraz saldu ditzakezu. Merkatu beltzera sarbide erresa dute. Erresa dute. Ados, ados. Kinder Surprise arrautzek. Ze gertatzen da? Hau ere, izan zela, lapurreta hau ere, gertatu zela, Aste Santuen inguruan. Epa. Beraz hemen kontua da, KitKatak Aste Santuen bueltan, izan da. Txokolates de Mendaro atzo ikusi genuen Aste Santuen bueltan, izan zela. Beraz, Aste Santuak zerikusia dauka, lapurreta honekin. Ados. Aipatu zenuten atzo, ez? Aste Santua badela Txokolatea. Ohitura dela Aste Santuan. Bai, hainbat txokolatea jatea. ekoizpen handiko garaia dela, eta baita, distribuzioa, nolabait, borborrean dabilela, ez, aurrera eta atzera, eta Venga, beste lapurreta bat kontatuko dizuet. Cadbury. Bada enpresa bat baita ere txokolate oso ona egiten duena, hau ere britainiarra, enpresa hau. Ba hemen ere lapurreta bat, baina lapurreta hau gehiago gustatu zait. Ze bi langile topatu zituzten, eta bueno, harrapatu zituzten, ari zirela pixkanaka, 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 egunero, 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 txokolate tabletak lapurtzen zituzten. Ara. Egunero. Zenbateraino? Ja, almazen oso bat betetzeraino. Baina, hau disimuloan, hau ez zuten kamioia Pixkanaka. Lapurtzen, hau pixkanaka, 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 eta hau ere izan omen zen Aste Santuaren Bueno, ohitura izango da orduan. aurretik. Beraz, claro, horixe, ohitura da, izaten da merkatuan balio gehiago duelako txokolateak garai horretan, izango da, ez dakit, zergatik, arrazoi bat edo beste, baina, ba, horixe, kontuz ibili egun hauetan, ondo gorde zuen txokolate, ze data hauen bueltan beti egoten da lapurretaren bat, beti txokolatea desagertu egiten da data hauetan, beraz, kontuz ibili, dendaren bat balin baduzue, txokolatea ondo izkutatu, supermerkatu bateko langilea balin bazara, adi txokolatearekin, zerbait esan behar zenuen, Julen? Txokolategile bat Ezagutzen dugu, ba, baino gehiago, Ba, baino, bai. beraz, akaso horietakoren batekin elkarrizketatxo bat egin Ah, abisatu beharko diogu Ba, nik uste Rafari. Gure ikerketan oraintxe garrantzitsua dela jakitea azken orduan lapurretarik izan den txokolatearekin lotuta. Itxaso Leon Kareaga Bilboko estudioetatik zuzenean, mesedez, Itxaso, konfirma iguzu ez dela lapurretarik egon, mesedez? Lapurretarik txokolatearekin lotuta. Bai, ez da egon, ez da? Ez nik dakidala. Hori da, ondo, ondo. Bai, behintzat azken orduetan seguru gaude txokolate zaleok, baina. Harrapatu nauzue, barkatu. <laughs> Itxaso Leon, egun on, azken ordukoa gurera ekartzeko prest, nahi duzunean, eh? Egun on, hori da, bai, azken orduko batzuk aipatzera goaz Sustrai Erakuntza Fundazioak alegazioak aurkeztu ditu Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren zatia eraikitzeko proiektuaren aurka. Abiadura handiko trena oro har ingurumen, gizarte eta ekonomia arloko iruzur erraldoia dela sinetsita. Lurraldearen eta bertan bizi direnen aurkako eraso sakona dela diote ohar batean, eta azpimarratu dute Sustraitik alegazioen oinarria dela abiadura handiko trenaren justifikazioa, beharra eta bideragarritasuna zalantzan jartzea eta hura geldiarazteko eskatzea. Horrekin gainera egungo trenbide azpiegitura eta zerbitzuak hobetzea legitimatu nahi dute pertsonen eta herrien eguneroko mugikortasun premiei erantzuteko irtenbide arrazional eta justu bakarra delako euren esanetan. Hala, alegazioen oinarria da uste osoa dutela obrak larriki hausten duela ingurumen ebaluazioari buruzko legeria. Ez delako behar bezala aztertzen egungo trenbidearen hobekuntza, ez da zero alternatiba ere. Eta egungo izapidetzeak proiektuaren zati txikiagoen zatiketa artifizial eta interesatua egiten duela. Era berean, uste dute mega obra horrek behar bezala aztertzen ez diren metatze eta sinergia inpaktuak eragiten dituela, naturagune babestuei eta intereseko beste ekosistema batzuei kalte handiak eragiten dizkiela, abiadura handiko trenak lurralde antolamenduko planaren irizpideen aurka egiten duela eta nabarmena dela trenbidearen abiadura handiaren errentagarritasun ekonomiko eta sozialik eza. AHT Iruña Altsasu kolektiboak duela gutxi jakinarazi zuen 6850 alegazio baino gehiago aurkeztu direla Espainiako garraio eta mugikortasun jasangarriaren ministerioan, tarte horri buruzko informazio azterlanari erantzunez, eta horiei partikularren eta beste eragile batzuen beste ehunka gehitu beharko litzaizkiekela. Besteak beste, Sakanako 14 udaletakoak. Beste kontu bat, gaur goizean aipatu dizuegu, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak heriotza mehatxuak jaso zituela 2025eko abenduan, hain zuzen, hala baieztatu du alderdi subiranistak astearte honetan Vocento taldeko egunkarietan zabaldutako informazioan, ostera jakin dugu ere Bingen Zupiria Lakuako gobernuko segurtasun sailburuak EH Bilduk salatutako heriotza mehatxu horiek gaitzetsi dituela eta egileak delitu horrengatik ordaintzea espero du. Pertsona baten aurkako heriotz mehatxuak egitea delitu bat da, mehatxu delitu bat da, eta zigorra dauka, eta espero dut, zigor hori argitzea. Eta, bai, aukera hau erabili nahi dut, guztiz, eta indarrik handienarekin salatzeko, Arnaldo Otegiren aurka egin den heriotz mehatxu hau. Delitu bat izateaz gainera, gure elkarbizitza auzitan ipintzen duen jokabide bat da, eta beste kasu batzuetan egin dugun bezala, Jaurlaritzaren izenean, nere salaketarik gogorrena adierazi nahi dut. Urtarriletik, Bingen Zupiriak zehaztu duenez, gaia justiziaren esku dago eta espero du justiziak Ertzaintzaren laguntzarekin gai hori behin betiko argitu ahal izatea. Ba, hauekin geratuko gara oraingoz, badugu gehiagorik ere kontatzeko, baina beranduago izango da hori, astearte honetako 12etatik aurrera informazioaren hariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko ba, Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eta esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago izango duzue, hementxe Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta aurrera egiteko segituan gonbidatu berria izango dugu gurekin hementxe bigarren kafean, entzuleok, hain zuzen ere, aitortu dizuegun bezala, egin behar dugulako, dokumental baten inguruko tartea, bere sortzaileekin gainera. Malko guztiak kabitzen dira gure hirietan. Bizitzak eman didan gauzarik onena aita izatea izan da. Eta bizitzak eman didan kolperik txarrena nire seme bat agurtu behar izatea izan da. Aitatxo dokumentalean testigantza eman duten lau aitetako baten hitzak dira. Seme-alabaren bat galdu duten aiten sufrimendua eta dolu eskubidea plazaratzen dituen ekoizpena da, eta aurreko urtearen hondarrean estreinatu ondoren herriz herri bidea egiten ari da. Anakotz Lasarte Zangituren ideia batetik abiatuta ondu den lana da, eta Anakotz bera gonbidatu dugu bigarren kafera, ekoizpenaren eta gaiaren inguruan hitz egitera. Anakotz, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, egun on danori. Zer moduz gara, Anakotz? Oso ondo, ondo, ja lana bukatuta eta ja ondo. Ederki. Anakotz, laster hasiko gara, bai dokumentalaren eta bai gaiaren inguruan hitz egiten, baina akaso entzulea bera ere, testu inguruan jartze aldera, dokumentalaren trailerra ikusiko dugu lehenik eta behin, ondo iruditzen bazaizu. Ni pentsatzen naban bizitza eskubide bat zala. Baina orain nik bizi izen dudana bizita gero, esan dezaket niretzako dela privilegio bat. Jende gehiena hurbiltzen zitzaidanean esaten zidaten orain Amaia zaindu. Gelditzen zaizu sensazioa ez zaudela hain minduta zure emaztea bezala. Niretzako bizitzako politena aita izatea izan da. Neri nere semeak, eman diatena, ezer ez ez dit eman, baino txarrena dudarik gabe izan da nere seme bat agurtu behar izatea. Badakizu fisikoki zu ez duela, baina, bueno, aunque sea espiritualki edo, nun badeu begire be, ikusteko, gau ez duela. Zer da dolu bukatzea? Ez gehiago zure hildako maitatuengatikan ez pentsatzea, edo ez sentitzea, hori ez da inoiz gertatuko. Baina sufrimendua ez da zergatikan hor egon behar. Eta ikasten da onartzen bizitzak jarri duzun egoera. Eta ikasi genuen onartzen, hortik aurrera bizitza izango zala, beraiek gabe. Hortxe, entzun eta ikusi dugu, Aitatxo dokumentalaren trailerra. Anakotz esan dugu, sarreran, jada, hilabete batzutako bidea egiten ari dela, nolako harrera ari da jasotzen lehendabiziko tarte honetan? Pozik gauz eduki dugun harrerakin, hasierako harrerakin, Ja eman ditugu 12-13 bat emanaldi herri desberdinetan, eta egia esan da oso pozik gauz, ba, jendea etorri delako, eta bueno, ba, lortu dugulako, ba, nola esan, lotura emozional bat moduan, publikoakin, publikoak empatizatu egiten du, ba, gaiarekin, eta lortu dugu, ba, jendearen parte hartzea, eta bueno, ba, pozik, oso pozik. Egia esan da oso pozik. Anakotz, zer esaten dizue proiekzioetara joaten den jendeak? No, zer nolako iritzi edo testigantza jaso dituzue ikusleen aldetik? Ba, esaten digute aitaren begirada hori, dolu eskubide, aitaren dolu eskubide plazaratze hori, ba, beharrezkoa zala. Aitatxo askok empatizatu dute dokumentalakin, familia askok, baina gehien bat, ba hori, ba, aita askok, ez? Beharrezkoa zala, eta bueno, ba, laguntzen ari da, jende asko laguntzen ari da emanaldiak lortzeko, herriz herri, eta bueno, ba, lortu dugu, ba hori, gaiari buruz hitz egitea eta plazaratzea pixkat, ba hori, ez? Ba, doluak ez daukala generorik, eta horrelako heriotz baten aurrean, ba, aitaren dolu eskubidea ere, ba, onartu behar dala, ez? Somatu duzue edo jaso dituzuen iritzi eta testigantza horietan, sentsazioa izan duzue akaso bazegoela gai honen inguruan hitz egiteko beharra? Bai, bazegoen beharra, ze, bueno, azkenean, nik proiektu hau burutu nun, ba, nire bizi esperientziagatik, ez? Nik jasan nuelako, ba, pixkat, bakardade puntu bat, nire semeen heriotza gertatu zirenean, ba, hori, bakardade puntu hori, ez? Eta orduan nik laguntza eskatu nun, pixkat hau plazaratzeko, eta egia esan da jende askok, bueno, ba, esan digu beharrezkoa zala, bai, beharrezkoa zala. Esan duzu, Anakotz, zuk laguntza eskatu zenuela, zenbat buelta eman zizkiozun buruari eta zenbat aldiz galdetu zenion zure buruari ea laguntza eskatu behar ote zenuen edo ondo ote zegoen laguntza eskatzea, zalantza asko izan zenituen? Bai, bueno, hasiera baten aurrera egin nun laguntza gabe, baina bueno, gero ba, pixkat, konturatu nintzen, momentu bat egon zan, konturatu nintzala beharrezkoa nuela laguntza, ero espazio bat topatu niretzako, bai nire bikoteakin batera, baina niretzako espreski, ba, nik barruan neuken min hori azaleratzeko, ez? Ero plazaratzeko, ero ateratzeko, ez? Eta, bueno, ba bai, gero egia esan da, ba, izan da punto de flexio bat moduan, ez? Eskerrak horri, ba niretzako ja dolua desberdina izan zan, landu ahal izan nun, eta nire bizitzarekin, ba, bueno, ba, aurrera egin nun, ez? Ba, pixkat bakeak egin bizitzakin, ez? Bakeak egin eta aurrera egin, bai. Askotan aipatzen da, Anakotz, gizarteak, ba, jartzen dizkigula rol batzuk, ez? Eta ez dakit, aitaren kasuan zuk somatu zenuen, bazegoela, ez dakit, ezin hauskor izatearen rol hori? Bai, nik ez, lehen ezagutzen dudan moduen, nik nere bizitza esperientziagatik, jasan nuenagatik, edo, bueno, ba, bizi izan nuenagatik, ba, gizarteak orokorki amarengan jartzen du arreta, gure kasuan ere horrela izan zan, eta aitari bai egiten diogu kasu, baina gelditzen da pixkat bigarren plano batean, ez? Eta gero nik bizi izan nuena, ba, nik pentsatu nun, ba, aitatxo gehiago egongo zirela, ba, ni bizitako esperientzia berdina bizi izan zutenak, ez? Eta gero horrela izan zan, ze jarri dugunean martxa proiektua eta nik ikusi nuenean beharra erakusteko, aitaren dolu hori, ez, eskubide hori, eta jarri genuenean martxan, ba, gero aitatxo pilo bat etorri dira, ba, eskerrak ematera, Eta esatera beharrezkoa zala eta beraiek ere bizi izan dutela sentimentu berberak, ez? Hori ezkutatzea eta euren mina esataratzea, ez? Eta ez bakarrik aitaren kasuan, eh? Nik esango nuke aitaren kasuan edo ez gestantearen kasuan. Adibidez, bi emakume edo gogoratzen naz, familia batekin batu nintzen, bi emakume zirela, ze ni nahi nun pixkat familia tradizionalaren rol hori apurtu, beti aita eta ama, baina aita eta ama ez dira zeta izan behar gizona eta emakumea, izan ahal dira bi ama edo, bueno, bi emakume. Da kasu honetan bi emakumeekin eta ez gestanteak esaten zidan, ulertzen zidala. Ze berak ere berdina jasan zuela, edo, bueno, pixkat sentitu zuela, ez? Ba hori, ez? Ba, bigarren plano baten gelditzen zala, gestantearen aurrean, ez? Ari gara berreskuratzen eta gainera hausnarketa zinez interesgarrian, ez? Gestante eta ez gestantearen arteko, bueno, mugetan anakotz ari zinen, nola aitortu zizun, ez? Ba, ulertzen zizula ez gestanteak ere, bueno, dolu horren, pixkat, eskubide edo min horretan, ez? Bai, hori da, bai. Eta azkenean, ba hori, ba, doluan, ba, ez dago generorik, azkenean dira sentimentuak, emozioak, mina, gertatu den mina, frustrazioa eta hori batera behar da, ez? Edo plazaratu behar da, edo atera behar duzu barrutik, ez? Ze gero azkenean ez baduzu ateratzen, ba gero kontsekuentzia dekozuz, ez? Eta, bueno, ba, hori nahi dugu plazaratu pixkat, ez? Hori, aitaren dolu eskubide hori, ez? Amaren aurrean. Anakotz, aipatu duzu, zuk une batean laguntza eskatu zenuela, prozesu horren ostean, ba, nolabait ere bizitzarekin bakeak edo egin zenituela aipatu duzu. Behin hori horren ostean, badator dokumentalaren ideia hau, nondik nora sortu zitzaizun gaia dokumental batera eramateko ideia hori, eta horrekin lotuta nola izan da dokumentala osatzea, elkarrizketatuak bilatzea, elkarrizketatuak konbentzitu ahal izatea, nola izan da prozesu hori guztia? Bueno, ba, hasiera baten, nik nahi nuena zan erakustea pixkat, ba hori, ba, dolu eskubide hori aitarena, orduan, okurritu zitzaidan dokumental bat egitea, ezagutzen nuelako beste dokumental batzuk, bueno, eta ni nahiko bisuala naz ganera, eta pentsatu nuen erarik onena erakusteko gai hau zala dokumental bat egitea eta herriari erakustea, ez? Eta, bueno, ba, orduan laguntza eskatu nion mediku bateri, Iñaki Peña zarauztarra, berak ja egin ditu dokumental batzuk, eta orduan berarengana joan nintzen, eta esan nion, bueno, Iñaki, neri hau gertatu zitzaidan, ideia hau daukat, eta nik uste dut gauzatu behar dela. Orduan berak lagundu zidan, ba, bueno, berak esan zidan, ba, gidoitxo bat egin behar zala, familiak lortu, produktora batera joan, bueno, pixkat azaldu zidan nola egiten dan, ez? Prozesua nola dan. Orduan, ba, martxan jarri nintzen, familiak, bueno, nik aukeratu nituen, edo, bueno, bai, hasiera baten nik aukeratu nituen, eta nahi nun kronologikoki herioz desberdinak jasan duten familiak, ez bakarrik gure kasua perinatala da, biak perinatalak dira, Gari eta Kai galdu genuen, perinatalak, baina bai beste kasu batzuetan be bai, baia, gazte diren semeak, edo, bueno, beste kronologikoki edade desberdineko heriotzak, ez? Eta denetan gertatzen zan berdina, ez? Pixka bat aita gelditzen zan, ba, bigarren plano horretan. Eta, bueno, ba, familiak ezagutu, bueno, familiak aukeratu, gero dolu terapeuta bat ere sartu naban barruen, bai, iruditzen jatelako pixkat dolu prozesu hori nola gainditzen dan erakustea garrantzitsua zala, profesional batekin, medikuak ere sartu genituen, eta gero tez kafe baten, ba, irudi bat ere egin genuen, ez? Lau aitatxo parte hartzen dugu, lau aitatxoak, ba, tez kafe baten batu ginen, tez kafe bada, ba hori, heriotzari buruz hitz egiten batzen diren, ba hori, kafe batero mahai baten jendea, eta hitz egiten du heriotzari buruz, orduan ba hori egin genuen. Eta bueno, ba oso ondo atera zan. Kostatu zitzaidan asko, ze nik hasiera baten, Gidoia eta elkarrizketak eta ja familiak eta lotuta nituen, oin dala, ba, ia 3 urte, baina, claro, Euskal Herrian dagoen boom audiovisual mundu honetan dagoen boom hori, horregatik, ba, nik ezin izan nuen egin hasiera baten, ze denak lanaz lepo zeuden, eta azkenean 2025garren urtean, osea, igez, aukera izan nuen, Arteman produktora bitartez, ba, martxan jartzeko proiektua, eta igez egin genuen dokumentala, eta, bueno, ba, Mikel eta Beñat Artemaneko bi pertsona eraman dute zuzendaritza dokumentalean, eta bueno, hiruron arteko lantalde bat egin dugu, eta ba, ni oso pozik, egia esan da oso pozik, ze oso ondo gelditu da dokumentala, eta, bueno, eta orain gabiltza, ba, distribuzioa egiten, ez? Anakotz, horrelakoetan, zure ideia batetik abiatutako egitasmo bat izan da, aipatu dituzun, Beñat Abasolo eta Mikel Serratok izan dute dokumentalaren zuzendaritza, lantalde hori aipatu duzu, pozik geratu zarela, horrelakoetan garrantzitsua izango da, ez, pentsatzen dut, ba, hasieratik, konektatzea, elkarrekin ondo konektatzea, eta zuk buruan daukazun ideia hori beraiek ere lehendabiziko une horretatik, ondo interpretatzea. Nolakoa izan da elkarlan hori? Jo, ba, oso polite, ze eurek, bueno, bi gazte diez, gaztie diez bizek, eta, jo, eurentzako nik uste dut izan dela reto bat moduan, ez? Doluari buruzko dokumental bat egitea, eta claro, seme-alaba baten heriotza jasan duten familiekin, ba, tratatzea, ba, eurentzako nik uste dut, izan dela master bat doluan, ez? Master bat esango genuke, ez? Eta nik beraiekin oso pozik, ze, bueno, ni nituen Badirudi lotura galdu dugula, momentu batean behintzat. Ea ba berreskura dezakegun, lehen bailen, baina hortxe, bai, zintzilika geratu zaigu Anakotz Lasarte Zangitu, harekin ari ginen, bueno, aita dokumentalaren, inguruan, eta nolabait, ba, bon, hainbat, esparrutan, ez da, haurra galdu eta, bueno, ba, gestantea aipatzen genuen hor, ez da, erditzen duen, ama horrez hortatik haratago ere, ba, dagoen, dolu horretaz, aita izena jarri diote, baina aipatzen zuen, ez, bueno, ba, badaudela ere bestelako, figura batzuk, bueno, ba, bi ama edo bi emakumek, haur bat eduki behar duten horretan ere gestante eta ez gestantearen artean, uste dute garrantzitsua dela, ez, eta eurek ere nolabait, eta bueno, berreskuratzen dugun bitartean gure artean ere eztabaidatzeko modukoa ere izan daiteke, bueno, ba, inoiz parean kokatu nahi izan gabe, dolu hori, ulertzen dugulako, ez, badagoela haurdunaldian gorputza aspektu askotan zeharkatzen duen zerbait, fisiko, emozional, hormonal, ez dakit, amaigabea den eragin bat dagoela hor, baina, bueno, ba, badagoela, ez, beste ondoan dagoen, eta ume horren aita edo ama izango den beste ez gestante horretan ere, ba, minerako espazio zilegi bat, ez, eta bueno, horren inguruan dihardu dokumentalak, eta saiatuko gara segituan, Anakotzekin nolabait, berreskuratzen, baina bien bitartean entzuleok aukera emango dizuegu ere, ba, azken minutuetan bat egin duzuen ontzat ere nolabait, trailerra berriz ere entzun eta ikusteko, eta kokatzeko aipatzen, ari garen, bueno, ba, lan, honetan. Ni pentsatzen naban bizitza eskubide bat zala. Baina orain nik bizi izen dudana bizita gero, esan dezaket niretzako dela privilegio bat. Jende gehiena hurbiltzen zitzaidanean esaten zidaten orain Amaia zaindu. Gelditzen zaizu sensazioa ez zaudela hain minduta zure emaztea bezala. Ba, niretzako bizitzako politena aita izatea izan da. Nere semeak, ba, eman diatena ezer ez ez dit eman, baino txarrena dudarik gabe izan da nere seme bat agurtu behar izatea. Badakizu fisikoki zu ez duela, baina, bueno, ba, aunque sea espiritualki edo, ba, nun badau begire be, ba, ikusteko, ba,. Gauaz dugula. Zer da dolu bukatzea? Ez gehiago zure hildako maitatuengatikan ez pentsatzea, edo ez sentitzea, hori ez da inoiz gertatuko. Baina sufrimendua ez da zergatikan hor egon behar. Eta ikasten da onartzen bizitzak jarri duzun egoera. Eta ikasi genuen onartzen, hortik aurrera bizitza izango zala beraiek gabe. Anakotz, ari ginen hitz egiten, nolabait ere, zuzendariekin izan duzun, Beñat eta Mikelekin izan duzun harreman horren inguruan. Bai, egia esan da niretzako polita izan da elkarlan hori, ze beraiek, bueno, bi gazte dira eta holako dokumental bat egitea, holako gai komplikatu baten aurrean, kriston meritua izan da, biak, eh? Nik egia esan da, nik nituen hor, nere gidoia eta nere ideiak eta beraiakin kontrastatuta, nik beraiei beti egiten kasu. Askotan, beraiek esaten zuten, bueno, hau sartu, hau ez sartu, eta, bueno, azkenean, elkarlan bat izan da, eta ni egia esan da oso pozik egon naiz, beraiekin, bisekin. Asko, asko eman dute. Anakotz, esan dezakegu lehen aipatu dugu gizarteak rolak jartzen dizkigula, hauskortasunaz aritu gara, deseraikitzeaz ere asko hitz egiten da garai hauetan, ez dakit, aipatzen ari garen rol horien inguruko deseraikitze lan horietarako baliagarria izan daitekeen erraminta bat egin duzuela iruditzen zaizu? Bai, ze lortzen garen ari garela da, dokumentala ikusten denean jende ateratzen da dokumentalatik gaiari buruz hitz egiten, ez? Generoari buruz hitz egiten, da ez direla konturatu aitaren min hori, eta bueno, kolokan jarri behar dela askotan, pixkat, gizartea jartzen dozkun rolak, eta ez direla horrela izan behar. Askotan direla gu dekogun sinismen matxistak, ez? Aita dela gogorra eta ama dela biguna, eta zer da gogorra izatea, zer da biguna izatea, gogorra zer da izatea, ezkutatzea eta gogor plantak egitea, eta biguna zer da, zure mina plazaratzea eta denen aurrean, hori da biguna izatea, behar bada hori da gogorra izatea, ez? Ez dakit, pixkat, kolokan jarri, gizarteak orokorki dekoguzen, sinismenak, ez? Askotan izaten da, ez, Anakotz zerbait ikustera edo zerbait egitera joaten garenean, erantzunen bila joaten gara, eta kasu honetan akaso, galderaz beteta ere atera gaitezke dokumentala ikusi ostean. Eta horrek ez du zertan txarra izan. Ez, hori izan gure helburue. Kolokan jartzea sinismen horiek, eta jenteak pixkat zabaldu, bueno, denok, gizarte mailan zabaldu begiak eta esan, bueno, zer ari gara egiten, ez? Denok gara pertsonak, emakumeak, gizonak, ez dakit, pixkat, kolokan jarri ideia horiek eta hitz egin, gaiari buruz, ez? Oso garrantzitsua, eta hori bai lortu dugu, Emanaldietan jende ateatzen da, neri esaten zidaten hemen Miami ere bai. Jo, lortu duzu jendea ateratzea dokumentaletik, etortzen dira afaltzera, eta gaiari buruz hitz egiten dute. Eta esaten duzu, jo, hori da, hori zan helburua, ez? Jendeari pixkat, galdera asko jartzea mahai inguruan eta pixkat, hitz egitea gaiari buruz, ez? Ez dala dena, sinisten dugu moduan, ez? Ez dakit. Webgune bat ere badaukazue, Anakotz, aitatxodokumentala.eus webgunean dago, dokumentalarekin, lotura duen informazio guztia, sinopsia, dokumentalaren inguruko datuak, eta datozen emanaldi begira jarrita, apirila bera ere bete-bete dator, Anakotz. Bai, apirila nahiko bete da, bai. Apurka, apurka berotu da gauza eta bete egin da, bai. Getarin daukagu, Zarautzen, Tolosan bertan, Aretxabaletan, Pasaian, Durangon, bai, nahiko Aste Santuarekin ganera, Lotzen da, eta gero ja Zezatutik etorri bueltan, da ja, bai, apirila nahiko potentea dator, bai. Ba, ikusten ari gara bai, bidea egiten ari dela, eta hori seinale ona izango da. Ba, Anakotz Lasarte Zangitu, aitatxo dokumentalaren, ba, hasierako edo jatorrizko ideia izan zuena, mila esker gaurkoan bigarren kafera gerturatu eta ba, dokumentalaren inguruko hauek azaltzeagatik, eta esan bezala, ba, bide oparo izan dezala dokumentalak. Ba, eskerrik asko zuei eskerrak gonbidatzearren eta aitatxo dokumentala buruz hitz egitearren, mila esker zuei. Segi ondo. Bale, zuei bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Ema abokatuak 611 411 868. Tira, ba, goizeko 10:30 giro sakon, 11:30 giro sakon eta intentsitate handikoetan ibili gara azken minutuetan, esango dugu, ia saio guztian zehar, bai. Goiuri dago... Haserre nago Iñigokin. Zergatik? Joko, eske ekarri didazu goizeko 10:20an horrelako historia... Entzule pare batek idatzi diat, eh? Ba, oso historia ederra, baina triste aldi berean, eta ezin diot buelta eman, eta gero gainera, bueno, ba, aitatxo dokumentala, ez? Oso interesgarria, nahiz eta, ba, niri ez zait horrelakorik egokitu, eta hala ere, bueno, konektatzen duzu, ez? Kontatzen dutenekin, eta empatizatzen duzu, eta bai, nago pixka bat energiaz justu xamar. Ba, Goiuri, lasai. Pixka bat, hau dena arintze aldera, Eneko Iturbe Betamendiri eskatu diogu berri xelebre xamar batzuk ekartzeko gurera, pixkat, bueno, ba, zama ken dezazun, Eneko Iturbe, egun on? Egun on, bai. Zer zabiltza? Ba, oso ondo. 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 Bai, bai. Xelebre dabil mundua? Bai, gainera gaur, eske beti ekartzen ditut notizio oso, neri asko gustatzen zaizkidanak. Beraz, ba, gaur ere ekarri ditut titular egokiak. Ados, titularretan sartu aurretik. Bai. Orojalea zara? Bai. Bai, gaur afaria daukagu. Ah, eta hau da momentua, ez? Bai, entzulek jakin egin behar dute. Jakin egin behar dute. Atzo adibidez, bueno, Akaitz Sarasolari bota nion gonbitea eta esan zidan, aizu, bai, baina vegetarionentzako zerbait egongo da, otia, hau eneuken nik nere kuadraturan. Bueno, ba, jakin egin behar da. Ondo, eta orain badakizu eta orain egongo da zerbait berarentzat. Oraindik ez dago, baina badakizu zein datorren ere? Zein? Lander Kornago. Ah, eta ez duzu ba Lander sukaldean jarriko? Asko ez, baina eskatu ere laguntza pixkat vegetariano bat asetzeko ohikotasunetik haratago, seguru berak baduela errezetaren bat pixkat txunditzeko, bai. Ez? Ze nik, adibidez, porruak parrillan egitea oso gustoko dut. Eta nola haragia ere erreko dugun, ze Marcos Tein argentinarrari haragia jarri beharko zaio, ez? Asado pixkat ba, porruak hola parrillan egitea aukerat izan daiteke. Haragia, ze, esan dugu Marcos Tedin datorrela eta horregatik egingo dugula afaria, ez dugu esan? Ez dugu esan. Bueno, afaria daukagu, ze Marcos Tedin gure kolaboratzaile argentinarra dator Euskal Herrira eta berekin egingo dugu afaria. Nere galdera da, haragia egingo dugu Euskal Herri estiloan edo Argentina estiloan? Ba, esango nuke guretzat Euskal Herri estiloan egingo dugula, baino, ba, igual, Marcos Tedinentzat, ba, Marcos Tedin ondo egokitzen da, eh? Aurreko batean ere Egokitzen da, baino Marcos Tedini gustatzen zaio. Argentinarrekiko errespetu guztiarekin, zapata bezalako. Zapata zola. Zapata zola gustatzen Zapata zola. zaio, Alpargata. Ez konfunditu zapatu azulakin. Berak onartzen du. Bai, baina nik gogoan dut behin jantzuela gurekin, eta jantzuela Basque style izan dezakegu. Bai. Eske onena da, egia da. Bai, baina, ez dator bakarrik. Opa! Eta hor ja komeriak sortu dakizkiguke. Moldatuko gara, beti moldatu izan gara, eta gaur ere moldatuko gara. Bueno, ba, aizue, nik nolabait esan nahi diot Lander Cornagori, ba, laguntza behar dudala. Nik ardura har dezakedala gaurko afarirako, baina vegetarianoa badaukagula eta seguru Lander Cornagok baduela hor. Ez dakit, porru garaia da, ez? Porruen garaia izango da, hauxe. Momentuan, bertakoa, momentukoa. Ba, aukera ona izan Seguru daiteke, Lander Cornagok dakiela porruekin egiten, nik baino gehiago ze nik dakit porruak parrillan jartzen, ta No, eta oso bastante. goxo, bai. No? Baina igual hori baino gehiago ere beak eskainiko digu. Ideiaren bat. Nik ez dut nahi bera lanean jarri bereziki. Nik atzo egin nuen jogur saltxa bat. Limoi gehiegi bota nion agian, baina goxo goxoa geratu zitzaidan. Aizu, eta porruekin egiten badugu zera, kalzoten saltxa? Aliolia. A ber, maitia. Aliolia, emango dizu nik zuri aliolia. Ibai alioli. Ez dakit A ber, Goiuri, zuk eduki duzu lige katalanen bat, eta ibili zara Bai. Katalunian, da katalana hitz egiten dakizu, ulertzen duzu perfecto, hitz egiten duzu dexente. Bai, baina ez dut sekula kalzot bakar Benetan, bat eh? jan. Ai, ama. Ikusten ari naiz, zein dan hemen. Kontua da, horrek daramala almendra eta Baratxuri kakahuetea. erre eta gordinak, tomate erreak, txikitutako almendra xigortuak, ur xigortu eta txikituak, ozpinetan bustitako ogi xigortua, ñora, oliba olioa eta gatza. Nik zalantza dauket, Imanol González Gurrutxagak almendra bai jan dezake? Uste dut ezetz. Ez, ez. Fruitu lehorrekin. Fruitu lehorrekin izan genuen kalzotekin nuela Ez que gero badaude fruitu lehor ez diranak, ez? Kakahuetea bai ahal du, baina almendra ez, ezta? Ez daki, berak ere ez daki. Oso garbi Hau da, tipo xelebrea. Orain, Imanol esan dezutela gauza bat aldarrikatzera etorri behar dut. Nahi da. Vale. Albiste xelebreez gain, Ui. beste gauza bat aldarrikatu behar dut. Ui. Lehen egin dezute hemen txistea Kit Kat han bigarren kafea. Bai. Bai, Imanolek lehenago egin du. <gasps> Oh. Ze ondo Imanol ta ni gaudela konektatuta eta oso. Ze ondo Enekok defendatzen duela Imanolen Bai, berak eskatu dit, eh? Oso ondo, oso ondo, gustatzen zait hemen daukezuen jarrera hau, baina tira, albiste bitxietaz hitz egin behar genuen, ezta? Bai, hori da. Bai, hombre, nahiko bitxia da gaurko afaria, Marcos Tedin bihar izango da gurekin entzuleok, beraz kontatuko dizue afaria zen moduzkoa izan den, baino batez ere, kontatuko digu Argentina zen moduz dagoen, ze Milei ere, saltsarako dago, baina batez ere Euskal Herrian zertan ibili den, korrikan tope ibili da Marcos Tedin, hori bihar izango da, baina orain bai, Eneko Iturbe eta Mendi, Hori da. xelebrekeritan murgildu nahi dugu. Bale, lehenengo albistearekin hasiko naiz. Lehenengo albistea ez dakit xelebrekeria den, baino abisu bat, behintzat bai. Hegaldi luzetarako arroparen tonu argiak saihestea gomendatzen dute aeroliniek. Ah, bai? Bai. Zergatik? Ba, aeroliniek zenbait aholku ematen dituzte, arropa ondo aukeratzeko eta hegaldian zehar, seguru sentitzeko, eta adituek diote, kolore bakarreko arropak eta batez ere tonu argikoak, adibidez txuria, ez direla batere praktikoak. Eta badu bere arrazoia. Ze, hegazkinetan eta aireportuetan gaudenean, eserlekuetan, bandejak, segurtasun uhalak, ez dakit ze, eta gauza askorekin ibiltzen gara, eta azkenean, janari apurrak ere izaten dira tartean, batzuetan, hegaldi luzeak direnean, zerbait jateko aprobetxatzen dugu, ezta? Eta Bai, bai. edo zerbait edateko, eta azkenean, hainbeste gauzekin ibiltzea, hainbeste denboran, zikinkeria asko sortu dezake, eta Bueno. Eta agian, orbanak azal daitezke, gure arropetan. Eta beraz, bidaiatzeko, hainbat gomendio eman dituzte, aeroliniek, eta horietako bat da, arropa txuria, saihestea. Bai, eta argia, ni hor ados nago, ordu batzuk ez, bizitzako aste batzuk pasa ditut hegazkinetan, behin kalkulu egiten hasi nintzen eta beldurra ematen zuen. Zenbat denbora galdu dudan hegazkin baten barruan, eta egia da, arropa argiarena, ze zu hor eserita zaudela mugikortasun oso mugatua da, jaterakoan erresa da gauzak erortzea, zikin bukatzen du. Bai, eta gero ez dakit, energia aldetik ere, nik bidaiatzeko uste dut kolore ilunxagoak, sufrituagoak esaten zuen gure amonak, ez, horrelakoak. Bai. Ze polita hori, sufrituarena, eh? Bai. Zoruak eta etxeetan ere esaten zen, zoru hau sufritua da kolorea aldeagatik. Eta kotxeengatik baita nere etxean. Ah, kotxea ere bai, kotxearen kolorearengatik. Eta nik ez dut inoiz ulertu, aitortzen dizuet, oso sufritua da den, ona edo txarra. Ona. Ados. Asko erabilia delako. Nik uste dut, gaur egun, Modernitatearen garai hauetan, garai hartan gure aitona-amonek sufritua esaten zioten horri, eta gaur egun oraindik esaten den horri, igual erresilientea esango litzaiokela. Kotxe txuri bat sufritua da edo ez? Erresilientea da, txuria ez. Ah. Claro. Txuria ez. Hau zapatiekin gertatzen zen. Bazeuden, ba, modan jarri ziren Reebok txuri haiek. Gero, momentu batean itzuli ziren. Bai. Ba, horiek ez dira bat ere sufrituak, zergatik ez direlako zikinkeriari erresilienteak. Ados. Ez, nik, bueno, hortik ulertzen dut. Bai. Bide batez, azken orduko notizia daukat zuentzat. Bota. Baratzetik porruak bilduko dituenik badaukagu dagoeneko. Hala, zein? Ba, Nahi Alkortak. Oraindik gonbidapena luzatu gabe geneukan, eta luzatu Ez diogu. esan Nahiari. Bueno, ba, zuzenean, oraintxe. Esaiozu. Idatzi du gurekin sartzeko pixka bat, eta Nola ateratzen den Goiuri, oraindik bidaltzeko geneukan. Ez. Bai, A ber, bai. barkatu, afari hau, atzo bururatu zitzaigun. Oraingo kontua dela. Hasieran 5 pertsona joan behar genuen, gero atzo gauean hasi nintzen pentsatzen, jo, ba igual, Lander Kornago beti gabiltza hor sozietatean bueltaka, esango diogu, eta hasi nintzen ba, pixka bat gure kolaboratzaileei botatzen, eta hor nabil. Nahi Alkorta, nik uste aurreko astean baieztatu zela, ez? Ja kolaboratzaile bezala, lau kolaborazio, Hombre. konfirmazioa. Bueno, baina orain esan dezala, etorriko den ala ez. Baietz, etorriko dela, eta porruak bere kontu. Perfecto. Zoragarri. Beraz, Lander Kornagori orain esan behar diogu, Lander Kornago baratzetik porruak bilduko dituenik badaukagu, falta dugu errezeta, porruarekin gauza asko egin daitezke, batzuk parrillan, baina beste batzuk igual beste modu batera. Nik duela urte bete hain justu, bazkaldu nuen ama jatetxean, eta bueno, esperientzia bat da, hoi, badakizue, ez da beste hola edozein jatetxe bezala, eta bazkariaren zati batean, erakusten dizute porrua zenbat eratara jan daiteken. Buah, bai. Eta bai, eta nola edan ere bai. Zidernaut Julenen, gonbidatu historikoa den, Charlie erakutsi, izan digu. Hain zaharra ez da, Charlie, eh? Ez da, bai, Julen, Charlieri esan beharko zaio buelta bat egiteko laster, ze aurreko batean ikusi nuen egiten ari den produktu berriak ikusi nituen. Bai, eh? Eta, bai, nik oso zalea naiz, egia esan aitortu izan diot berari ere, iruditzen zait egiten dituen kombucha batzuk direla magia, eta poesia. Ba, bietatik dauka. Bai, botako dio, baina ez dakit ziur, baina uste dut munduaren beste aldean dabilela, oporretan. Ah, bai? Bueno, etorriko da. Hor, ba, etorriko da, noski etorriko dela, baina botako diogu. Ados, botako diogu, baina bai, ama jatetxean gainera Goiuri, ama jatetxeko otordu hori izan zen, niri gonbidatu behar ninduzun eta Bai. Ara, kalabazak eman zenizkidan hori. Ez, zuk eman zenizkidan niri. Nik zuri ez. Bai. Nik esan nizun, Ezin noiz zenula ahal nuen da zuk behar zenuen izatea. Eneko hau da, trapuzarren sekzioa. Bai, trapuzarren sekzioa, hori ere horrela da. Goxoa trapuzarra baita ere, eh? Trapuzar pintxoa guantxe han, egoki taberna edukitzen dute. Trapuzar pintxoa? Bai. Bale, baina Goiuri, gogoratzen duzu zor didazula Arzak jatetxean bazkari bat? Kafe bat, zor didazu. Eh? Ni? Afari bat zor didazu Arzaken. Erakutsi didazu non dagoen hori idatziz jasoa. Goiuri, ez ziazu behartu testiguei, deklaratzera deitzera. Ez zegoen lekukorik. Bai, lekukoak zeuden. Abokatuak duela ordu bete izan da, hemen ja ez dago. Esango nizuke zein metro karratutan, munduko zein metro karratutan egin genuen apostura. Eta nor zegoen gurekin. Zer? Bai. Ara, ba, nik pentsatzen nuen, ez ez? Zegoela lekukorik. Lekukoak daude, eta Goiurik zor dit, Arzak jatetxean bazkari bat, eta Goiuri, gauza bat esango dizut, prezioa igotzen ari da. Eneko hau KitKaten lapurreta bezain interesgarria da, eh? Bai, ez da? Bai, nik uste dut. Venga, ba, notizia xelebre gehiagorekin jarraituko dugu. Bai, ba, bueno, hau agian guri interesatuko zaigu, ze gu hemen kafezaleak gara, eta ba, Bartzelonan arrakasta lortzen ari da Coffee Rave Eh? izeneko zerbait. Hau da, goizetan egiten den, jai moduko bat, musikarekin eta alkoholik gabe eta kafearekin. Ai, ama beza gauza bat ulertu dizuteneko. Ze sustoa. Zer ulertu duzu? Rape, ulertu dizut, rape Ah, ez, dela bortxaketa. Ez, Eta ez. ez, rave, esan, Rave, bai, hori da. bai. Oi, ama. Rabe. Bai, rabe. Gure herrian rabe esaten diote, Bale, barkatu, Nola da Rabe, kamiseta? rabe. Rabean xuabe, ez? Baina Hoi, Olaiarena da? Ez dakit. Bai, hau, zer da, asteburuetan edo astean zer? Asteburuetan. Ah, bale. Behintzat. Da, asteburuetan rabe bat kafearekin eta goizetan. Egia da alkoholaren kontsumoa murrizten ari dela edo hori diotela behintzat hainbat ikerketek, sartu dela baita ere gurean, zera. Osasunarekin edo wellness eta healthy lifestyle eta horrekiko joera bat, askotan gaizki ulertua, baina tira, eta egia da, alkohol kontsumoa gutxitzearekin, claro, diskoteketan zerbait egin beharko da. Claro, kasu honetan Rapean suabe kantua ere badauka sekzioak. Ba, kasu honetan, hau Bartzelonan egin da. Bueno, pasa den ekainetikan, damakite ekimen hau egiten. Hasieran zan plan txiki bat, nolabait, pertsona talde txiki batekin. Baina adibidez, pasa den larunbatean, Poblenouko hotel batean egin zen, eta bertan 550 lagun bildu ziren, eta 2500 laguneko itxaron zerrenda zegoen. Beraz, ba, bueno, Oh, wow. bada arrakasta lortzen ari den, ba, zerbait. Esango nuke. Bartzelona aldean behintzat. Eta bueno, azkenean hor zer egiten da, ba, bueno, kafearekin, ba, Afro House, kafearekin eta Afro House musikarekin, ba, biak uztartuz, ba, diskoteka moduko bat antolatzen da, kafearekin, 15 euro balio du sarrerak, eta lehenengo kafea, ba, hor 15 euroko prezio horretan sartzen da. Ba, gaur egungo diskoteka, ba, askotan gertatzen dena bezala, ezta? Sarrera bat ordaindu behar duzu eta lehenengo tragoa edo, ba, ordaindu behar duzu, ba, ez duzu ordaindu beharrikan, ze sarreran bertan sartzen da. Ba, kasu honetan berdina, baina kafearekin. Eta bueno, antolatzaileek esaten dute nahi zutela alkoholik gabeko alternatiba berriak, eskaini, ezta? Ba, modu, osasungarriagoak, ba, festarako modu osasungarriagoak, ba, sortzeko. Eta, ba, bueno, bertaratzen diren, ba, pertsona profila, 25-40 urteko, ba, pertsonak dira. Eta, ba, bira, gauza bat ere, kurioso iruditu zaidana da, ba, jaialdi hauetan koloretako pultserak, erabiltzen direla, eta, zuk, pultsera kolorearen arabera, ba, adierazi nahi duzu, jendearekin hitz egin nahi duzun, dantza soilik egin nahi duzun, ala, bueno, ze jarrera, izan nahi duzun, ba, festa horretan zehar. Eta hori adibidez, bai iruditu zait pixka kuriosoa eta interesgarria ere. Hori egiten da festa batzuetan, single edo ez single, ez, bueno, ez dakit, disponible zauden edota, bikotekide monogamoa duzun. Horrelakoak ere egiten dira, ez? Ez dakit, txapa kolore bat den. Semaforo festak. Hori da, semaforo festak, hori da. Bai, hori egia da. Egia da. Bueno, niri nola ez zaidan kafea gustatzen, niri kafe rabean kontu hau ez zait oso erakargarria, egiten. Baina agian joan naiteke eta txokolatezko batido bat eskatu. Baldin badago, Ta bai. festa egin. Eta igual semaforo gorria jarriko dizute. Jo. Ez, baina egia da, ni oso kafezalea naiz, baina rabe bat kafera, kafeakin pasa ezkero gorputzaren reakzioa oso desatsegina, takikardia, palpitazioak, izerdiotzak, benetan eraman zaitzake leku oso, edo esparru oso deserosoetara, ez? Bai, agian kafe gehiegi hartzen baldin baduzu, ez dakit, batzutan gertatzen da, ez da, izerditan hasi edo ezin geldi egon hori. Bai, pixkat, Har, baina imaginatzen dut jendea joango den jendea, ba, ez ditula 4 kafe hartuko edo, bueno, ez dakit. Pertsonak eta pertsona daude. Hori da, Hori ere oraintxe esan egia duzu, da. hori da, Eneko. Pertsonak eta pertsona daude. Eta bueno, hirugarren albiste batekin jarraituko dugu. Kasu honetan, Maria Luisa Solorzano da. Ba, esango dugu protagonista, 87 urteko, ba, emakume bat, eta pole dance izarra. Laurogei, zenbat esan duzu? 87. Ederra. Ba. Pole dance izarra da, 10 seme alaba dauzka, 14 biloba, eta 9 birbiloba. Eta, esaten du, ez dagoela ariketa fisikoa egiten hasteko adinik. Ba, begira, hortan, arrazoia du. Pole dantza da, Bai, hori da, pole dantza, ez dakienarentzat da, dantza, akrobaziak eta indar ariketak, kombinatzen dituen, ba, kirol bat. Eta, ba, claro, kirol honen elementu nagusia da barra vertikal bat, eta zuk barra vertikal horretan, ba, egiten dituzu, ba, akrobazia eta dantza desberdinak. Eta, bueno, hortan datza pole dantzak. Nik izan dut ikasle bat, pole dance irakaslea dena, baina zure gelakoa ez da izango ez da Eneko, hain ize. Ez. Ez, bai, ba, maila handiko pole dantzariak, ez da nola esango dan, pole dance dantzariak edo. Ezagutu ditut eta sareetan elkarbanatzen dituzte akrobazia horiek, benetan iruditzen zait hain fisikoki exigentea eta teknikoki exigentea, pentsatzea 87 urteko emakume batek hori egin dezakeela, dala, wow, haze meritua eta haze gorputzaren zaintza ere, ez, pentsatzen dut, honaino iristeko, berak bere tono muskular hori, batez ere adin batetik aurrera, gero eta gehiago kostatzen zaio gizakiari, ez, tono muskularra mantentzea, eta Bueno, oker ez baldin badago, 10 urte baino gehiago daramatza, ba, bueno, pole dancean, eh? Esan duguna, Maria Luisa Solorzanok. Gero baita bere mezuetako bat da, nolabait, adineko jendea ariketa fisikoa egitera, ba, gonbidatzea edo Animatzea. Animatzera, hori da. Eta aktibo mantendu behar dela, ba, defendatzera, ezta? Eta gero baita beste mezuetako bat bidali duena da, bereziki adineko, ba, beste emakume batzuei zuzendutako aldarrikapen bat egitea. Hau da, ba, etxean ez geratzeko eta rol tradizional horretara ez mugatzeko, baizik eta, ba, animatzeko beste, ba, gauzak egitera esango dugu etxetik kanpo, ezta? Eta adibidez, ba, emakume honek, pole dance egiten du, ba, bueno, baina izan daiteke beste edozein kirol edo beste edozein ariketa egin daitekeena. Artista hutsa, begira, atzo kafea hartzera joan ginenean, ikusi genuen, telebistan, ez dakit ze herritako, Euskal Herriko emakume bat bazegoela urtean bi aldiz egiten duela Done Jakue bidea eta Egia da. Eta jada ez dakit zenbagarrena egin duela, ze duela aspaldi hasi zela, eta orain bazituela, berak ere uste dut 80 urteren bueltan edo horrela zituela, eta Done Jakue bidea egiten duela urtero birritan, eta mezua antzekoa berak helarazten zuen, ba, animatzen zituela beste emakumeak ere kirola ariketa fisikoa egitera eta nahi zutena egitera. Oso ona. Hori da, bai. Nik uste dut, emakume honekin entrevista Eneko eta Xabik egin dezaketela, holako, eskursio horietako bat martxan jar genezakela. Etapa Bai, bat egiten baina jarriko uste ditugu. dut, emakumea mexikarra dela, eh? Ez dakit, Ez, baina zuk pole dance ariaz ari zara. Gu ari gara. Ah, bueno. Gu Done Jakue bidea egiten Ah, ari bai, ginen bai, hontaz, bai, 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 bai. Bai, bai. Uste dut 46. bai, bidea zela eta urtean bi aldiz, egiten duela, baina ja, adin bat, zuen emakume honek, 82 edo horrelako zerbait ere. Esan dut, laurogeiren bueltan, Bai, bai, bai. eta bai, bilatuko dugu, topatuko dugu, baina igual bisitatu egin behar diozue, Eneko. Ados. Edo hori, ba, etapa bat berarekin. Berarekin. Bai, egin dezakegu, bai. Bai, bai, ni kapaz ikusten zaituztet, giro ederrean, kamara hartu, berarekin joan, eta, Bueno, agian Xabi hobeto ze bera txirrindan eta ibiltzen da, beraz. Bueno, zuek bizilitan joan zaitezkete, emakumea oinez doan bitartean ere. Egia da, bai. Gauza asko egin daitezke. Xabi bizilitan ibiltzen da, eh? Bai. Ja, hori ez digu kontatu. Igual itzulia gomendatzera etorri behar du gurekin, Julen. Bai, han ari da gaur goiz guztian bururik altxa gabe lanean ari da. Xabi hartu arnasa, eh? Egia esan, Horra, altxa du burua, horrela, egia horrela. buru belarri ari da, eta bihar bertan, entzuleok ikusiko duzue, ba, Euskadiko Arkitektura Institutuan, aurrekoan egindako bisita horretan, erakusketa horren berri atzo ere aipatu genizuen, Hiria Lehian izeneko erakusketaren inguruko elkarrizketa eta erreportaje sakon eta luzea osatu dutela, Xabik eta Enekok, eta bihar entzungo duzue, baina Enekok Julen igual datorren astean lagundu behar gaitu. Nik? Barkatu, Enekok ez Xabik. Xabik. Txoi, ba, nahi baldin badu, gu pozik. Jende berria beti da ongi etorria gure kontakizunetan. Ze entzuleari Nazka egin dago entzule gu entzutez. Bai, baina entzuleok azken minutuetan segituan oraindik egingo dizuegu aurrera pentso bat, ba, datorren astelehenean abiatuko delako Euskal Herriko itzulia eta hemen Naiz Irratian, arratsaldero kontatuko dizuegulako guk. Ukitu nahi baduzu, bakean utzi beharrekoa. Ta ez luzatu ez. Ba, Eneko Iturberekin oraindik badauzkagu pare bat, xelebrekeri aipatzeko, labur-labur, ba, ziklismo giroan ere pixkat murgilduko garelako, baina Eneko konta iguzu. Bai, ba, Epa, mikroa irekitzen badizut, kontatuko digu. Hori da, bai, mikroa irekita bai. Ba, lehenengoan niri oso barregarria iruditu zait, baina bueno, esku eta hankarik gabeko gizon bati gidatzen ari zela pertsona bat tiroz hiltzea leporatu diote. Wow! Nola? Pertsona bat, lepoa bai zeukan, lepoa bat zeukan. Besorik ez, hankarik ez. Gidatzen ari zen, eta norbaiti tiro bat bota ziotela. Hori da. Bota ziola, hori leporatu diote. Bai, hori da. Ederra. Kuriosoa, gustatu egin behar, xelebrekeria, bai. Nola ba? Ba, bueno, ematen denez, ba, ikerketaren arabera Weberrek, bueno, Weber da 27 urteko gizona, atxilotu dutena, bueno, haurra zela lau gorputz-adarrak moztu zizkioten, ba, infekzio larri batengatik, eta Weberrek, ba, gidatzen ari zela bere, esango dugu, bere ondoko kidearekin, eztabaida bat hasi zuen. Eta eztabaida horren erdian, ba, gidatzen zihoala, ba, pistola bat atera eta tiro bat egin omen zion. Gero, ba, bueno, esango dugu kotxearen, atzeko eserlekuan zeuden, beste hiru kidek, autotik, ba, atera eta korrika ihes egin zutela, ihes egin zuten eta poliziari, esan omen zioten, ba, Weberrek, pertsona bat hil zuela, ba, gidatzen ari zen bitartean. Baina, claro, bitxikeria da Weberrek, ba, ez dituela, ba, gorputzeko lau adarrak. Eta ez dakit. Ai ama, gizajoa? Bai. Nik ez dakit zenbateraino berak egin duen, ez? Nik ere nere susmoa daukat. Ze ez dakit. Ze hiruk ihes egin baldin badute eta esan den baldin badute, ez, hau izan da, ez dakit. Zein da zure susmoa? Da zure Nere susmoa da, atzean eserita zeuden hiru pertsona horietako bat izango zela Izango zela, ez, bai. hiltzailea, bai. Bale, nik kontatu duzunean hori etorri zait burura, behintzat. Epaiketa kuriosoa izango da, ez? Osea, epaileak ikusten duenean bere aurrean eta nola. Bueno, baina aizu gertatu Gertatu daiteke, bai. Eneko Iturbe Otamendi, ba, onarte gaurko xelebrekeriak, bilatuko dugu tarte gehiago, datorren astean ere xelebrekeri giroan jarraitzeko, baina tartetxo batean guk hemen ziklismoaz hitz egin behar dugu, ba, nolabait kokatzeko gure entzulea, eta datorren astean zehar ere entzuleok bigarren kafean hartuko ditugu tartetxoak, ez? La azterketaren inguruko, ba, hausnarketatxoak egiteko eta datorren etapa nolabait kokatzeko, beraz, Goiuri Ezeizarandia jarriko dugu ziklismo aditu paperean. Ba, aurrekoan begira galdetu zidaten, banengoen lagun talde batekin, bueno, ez ezagunak ziren gehienak, eta batek aipatu zuen, eta zuri ze txirrindulari gustatzen zaizu, eta ari ziren, zuri ze, Bingeko edo ez dakit zein zen bestea. Ba, Pogačar izango zen. Pogačar, ez dakit zer. Eta nik konbertsazioan sartu nahi nuen, baina ez nuen ideia zipitzik ere. Eta orduan esan nuen, bueno, ni beti izan naiz Primoz Roglic zalea. Eta orduan esan zuten, ah, bai, berak arrazoi, ze Primoz, hau ta hau ta hau ta hau. Eta sentitu nintzen, hortxe, elkarrizketaren parte, gainera zerbait interesgarria esan nuen, jakin gabe, baina zuei entzuteagatik. Ba, bira, zerbait ikasi du Julen, eske, eta ez dator gaizki Primoz Roglicen izena badelako, datorren astelehenean hasiko den itzuliaren izen handi horietako bat ziurrenik, bueno, ba, eskarmentua eta veterania, ba, gaztetasunaren aurka izango dituen itzuli honetan badira, hainbat euskal ordezkari. Nolabait, adinez aurrera egin duten horiek, Pello Bilbao, Jon Izagirre, gure ziklismoari asko eman dioten izenak, Mikel Landa. Mikel Landa, Primoz Roglic bera, baina era berean gaztetasuna ere, ba, nolabait, ikuslearen irrika piztuta, Paul Seixas gurean izango delako, gurean izango delako, bereziki maite ez dugun, baina aukera berri bat emango digun Lidl Trek taldearekin lehenengo ze itzulian izango den, txirrindularia, Juan Ayuso, Julen. Hori da, Isaac del Toro. Isaac del Toro mexikarra, bueno, ba, oso ziklista maitatua, bai mexikarren aldetik eta uste dut orokorrean ziklismo zalearengatik badauka UAE harrotasun puntutxo hori. Bai, noski. Baina ze ziklista puxka. Eta badaude hor, ba, ez dakit, oso gazte diren, ez dakit, Markel Beloki bezalako ziklistak, Ben Healy bere taldekide igual lider bezala izango dutenak, Izen politak daude, eta uste dut Pogačar eta Pinegok ez izena emate horrek ematen diola nolabaiteko, ez dakit, demokratizazio bat lasterketari eta ikuskizunaren alde egingo duela, Julen. Batez ere hori, azken hori ikuskizunaren alde egingo duelako, ze ikusi ditugu, ez? Batez ere Jonas Vingegaard bera azken aldian, ba, Kataluniako voltan kasik ere, ba, nahi zuen guztia egiten ikusi genuen. Eta zentzu horretan, ba, zuk esaten duzuna ikuskizunaren mesedetan, itzuli ireki bat aurkezten zaigu, Seixasen izena aipatu duzu, aurten Strade Bianchen bigarren postua lortuta, Algarbeko itzulian ere bigarren izan da, Isaac del Toro, mexikarra hor dago, gaztetasuna eta veteranien arteko lehia hori, Primoz Roglicek ere esana baitu, de ondoren 3-4 hilabete lehiatu gabe egongo dela gero Espainiako buelta lehiatzeko, beraz pentsatu nahi dugu, itzulia lehiatzeko etorriko dela, beraz. Denboraldiaren lehen prestakuntza nolabait gailur hori egiteko moduan. Bueno, berrikuntzak badauzka itzuli honek, Julen, tartean entzuten ari garen hau, Momak itzuliko naiz. Joan Moma bigarren kafean izan genuen entrevista akustikoan, orain Momak izenarekin, nolabait MoMA zabaldu, pluralizatu, eta taldekideekin, ba, kantu hau osatuko du, nolabait bidelagun ere izango duguna, eta beste berrikuntza, ba, Red Bull kilometro hori, Julen. Bai, gainsariak aipatuko ditugu, ezta? Etapako sprint berezietan 3 segundu, 2 segundu eta segundu bat banatuko dira, helmugan 10, 6 eta 4, eta gero, ba, aipatu duzun Red Bull kilometro hori etapako, ba, une batean, 1000 metroko tarte bat egongo da, eta 1000 metroko tarte horren amaieran, ba, Red Bull pankarta bat egongo da. Eta bertatik lehendabiziko postuan pasatzen diren 3 ziklistek, sailkapen nagusiari begira, 6 segundu, 4 segundu eta 2 segundu hartuko dituzte. Eta gutxi gora bera, ba, etapako azken 50 kilometroen barruan egongo dira Red Bull sprint horiek, beraz, ba, hor ere izango da, ez, askotan itzuli hauek segundu gutxiren buruan erabakitzen dira, eta horrek ere, ba, ikuskizuna gehituko dio. Etapen ibilbide horri begira, Julen, eguerdiko 12ak dagoeneko baditugu, baina begiz jota bereziki entzuleari baten bat gomendatuko diogu. Bueno, lehendabiziko egunean erlojupekoa, hor beti ere ikusgarritasuna izaten da. Gero, bosgarren etapa Eibarren jokatuko den etapa hori, seigarren ere azkena izango dena, ba, Antzuola eta Bergara artean jokatuko dena, eta asteartean bertan Nafarroan, Mendukiloko Kobazulo inguru horretan ere, San Miguel igota gero, Uharte Arakildi barrena igota, ba, hor oso ibilbide polita izango da hori ere. Ibilbide gogorra eta diferentziak egiteko ibilbidea. Entzuleok agur esan behar dugu, baina bihar asteazkena da, eta ez dakit akaso Julen gurekin izango dugu saioaren tarte batean behintzat, eta ibilbidea pixka bat lasaiago kontatuko dizugu, baina orain agur esan behar dizugu. Eneko Iturbe, bihar arte. Bihar arte. Julen Goikoetxea Orbegozo, bihar arte zu ere. Eta Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Bagoaz, entzuleok goizeko 10:05ean, bihar bueltan izango gara informazioaren txanda orain hementxe Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.